Bibegi hurbilekoa ikusi eta sentitzeko. Bibegi gaurko arazoak eta etorkizuneko aukerak ikusteko. Bibegi maite ditudanak zaindu eta jendartean bizitzeko. Enuen politikaria izatearekin amets egiten. Nik kazetaria izan nahi nuen, mundua ikusi eta kontatzeko. Urte luzez, albistegiak aurkezten aritu nintzen, gure inguruaren kronika egiten. Zuek, zuen begiekin, telebistan, Euskal Herria eta mundua interpretatzen ezaten. Zoritxarrez nahi baino berri txar gehiago ematea suertatu zitzaidan, eta balio izan zidan gizartearekiko lotura eraikitzeko, empatia garatzeko, politikan, gauza batzuk beste sentsibilitate batez egin zitezkeela konturatzeko. Orain, ez ditut albisteak kontatzen. Uztailaren 12tik aurrera politika egiten jarraituko dut. Modu eraikitzailean eta soluzioak eskainiz, Euskal Herria Bilduren eskutik garai zail hauetan berri onak jaso ditzazuen.